Hoy hará esta espectacular exhibición en Urretxu dentro del programa de actos del modesto torneo de la Taberna Aire. Publikoki azaldu nahi dut Amstel Garagardo markak eman ditu digun laguntza bai kamisetak eskainiz eta baita ere hemengo karpa hau jarriaz. Eskenen ez da jartzerik izan, mani. Baita ere Euskal Sake Federakuntzak, Bankoak eta Urretxuko Udalak udalaren laguntzak. Inongo trabari jarri ez eta ahal izan duten guztia laguntzeko prest agertu dira beti. 12 urte zituela, Europako 18 urte azpikoentzako txapelketa irabazi zuen. 14 urtekin Isake Maixo Handia titulua lortu zuen. Ordura arte munduan inor lortu ez zuena 14 urtekin. 2002 urtean munduko txapeldun absolutua bilakatu zen Bibantxuk Maixo Handiari irabazi ondoren. 18 urte zituen eta betidanik munduko txapeldunik gazteena bilakatu zen. Okay.